Kaixo, gaur grabolo jolasa aurkeztuko dizuegu. Grabolo beak eta tazkartasun jolas bat da. Erreakzioa lantzen duena. 6 urtetik aurrera markatzen duen arren, gure etxean 4-5 urtekok ere jolastu egiten dute. Zenbakiak ikasteko aproposa den jolas bat iruditzen zaigu. Ikasten ari diren momentu hortan, oso garrantzitsua da jolasaren bitartez hobeto ikasteko aukera izaten delako. Zer dakar jolas honek? Instrukzioak eta koloretako zenbaki pila. Lekuetara errexen eramateko jolasa da. Lata txiki batean dator eta 12 lekutara eraman dezakegu. Zertan datza jolasak? Dadoek esaten diguten zenbakia eta kolorea bilatu egin behar dugu. Azkarrenak eramango duk aurkitzen duen karta. Esan dizudan bezala oso interesgarria iruditzen zait zenbakiak lantzeko, bai dakizkitenean edo ikasten ari diren bitartean. Guazen probatzera. 2 gorria. Hemen. Niretzako izango litzake 2 gorria. Hurrengo pertsonak botako luke. Bat horia. Beste pertsonarentzako. Horrela jarraituko genuke. 3 gorria. Hemen. Berri, hurrengo pertsona botako luke. 2 berdea. Azkarrenak hartuko luke. Beaketa eta reakzioa. 2 horia. Horrela jarraituko genuke, karta guztiak bukatu arte. Denak hartu ondoren, bakoitzak zenbait dituen kontatuko genituzke. Joko azkar eta dibertigarria da grabolo. Kasu honetan, zenbakiak ikasteko aproposa era. Guk etxean piztinara eramateko jolas bezala erabiltzen dugu. Hau zehazki H2O da. Piztinarako aproposa. Piztinako toallako orratutan egoteko aproposa. Beraz, badakizue. Jolastu, probatu eta gozatu. Hurren arte!